10 euskaldunetik 4 bikotearekiko fideltasuna apurtu dute. 10etik 6 barkatzeko prest. Unea iristen denean. Niretzat infidela izatea da, pertsona batekin irteten edo eskonduta zaudenean, beste batekin oheratzea. Hori izango lezake tremendua. Beste batekin itxia, bai. Bai. Hori grabeza maratzen gara uste nio. Horrezta dudik, beste batekin du. Niri eritzek Gustavo Andria beste batekin eta ez da behar ez dut uste ni beste batekin nabiela. Beste izen bat ikusten horrek? Bai, hori ba, beste izen bat. Batekin zaudenean edo, psikologikoki besteak pentsatzea beste pertsona batean edo ja jarraian oheratzea beste batekin. Infidela izatea, alkar engainatzea, hori. Alkar engainatzea da infidela izatea izan. Askok eite duguna. Aian desioa egon daiteke, baina egon ez du. Ondorioak, eta ez da berdina, 20 urterekin izatea deslaiala edo 40 urterekin. Eta ezberdina da. Gertatzen dena da mutilen infidelitatea edo hobeto ikusita dagoela. Eta jarraitzen du apur bat kontzepzio horrek, ez? Gizonezkoa dela animaliagoa edo, bere instintoak eta instintoen askoz esklabuagoa dela, eta orduan, berari gertatzen baldin bazaio da, no podia gisa jotsua, ez? Eta emakumezkoari gertatzen baldin bazaio, ja da zeuzer oso garrabea. Mutilei esaten da, igual, musukatzen da igual 20rekin, eta esaten da, el campeón, da gero neska bat, musukatzen da beste 20rekin eta da la puta del barrio. Beti izan da horrela, eta segitzen da izaten. Da hori da gizartea egin duen gauza bat. Baina eske badaude neska batzuk, daudenak igual 3 pertsonekin segiten eta... Baina eske prototipoa intzinetik dator, orduan zaila da hori dana ezabatzea, gutxinaka pausuak ematen duguz. Eta askotan emakumean artien gara, kriston zorginek. Lehen gizona libertade gehitxotzekan emakumia baina. Ni pentsetan dut, nire iritzi personalean emakumezkoak direla fidelagoak. Bai. Gizonok gara zezena moduan, ez da? Aizearen horabidearen antzela, eta bizitza dutan. Nire ustez, ni ez nuke inoiz parkatuko nire mutil laguna infela izango balitz. Ni maite bana nau, ez du beste mutil batek, beste neska edo mutil batekin joan behar. Ni banaz parkatzaren aldekoa, beti uste dut. Bai, baina segun eta zer nolakoa, klaro, ez sakontasun daukan, edo ze garrantzi hartzen duen, edo zu nola sentitzen, inoiz ez dakizu, hori bizi arte ez dakizu nola hartuko duzu. Beste batekin oheratzea edo engainatzea oso argi geratu da, ezta? Beste guztiek, eta nik uste dut horretan, pertsona bakoitzak eta denbora joan ala, behar bada mantentzen dugu kontzeptu hori, eta beste askok aldatu egiten dabe kontzeptue. Eta orduen kontzeptua aldatuten danean, eta norren jarrerak aldatuten direnean, segurantzien bestelako zabaleragaz hartuten da gertatzen dena, ezta? Konpromisu bat apurtzea. Bikotekideagaz jarraitzea 50 urtetan, amigo mio, oso gatsa da, Eta nik uste dut desioak ez dekola mugarik, zelan manejaten dugun, zelan kudeatzen dugun, eta zer egiten dugu beste kontu eta, edo zela azalaratzen dugun. Baina nik uste dut 55 urte horietan ez dala egon bakarrik zure bihotzean, eta zure gorputzan, eta zure ametzetan, eta zure desiotan alboan daukasun pertsona hori.